dugu bizipoza ostirala, inauteriak eta eguraldi bikaina astebururako aste guztia inurrien pare lanean pasa ondoren, hauxe da bizipoza. Bizipoza galanta arratsaldeon guztioi, bizipoza eta inurriak denetarik izango dugu eta horri buruz hitz egingo dugu lehen orduan inurri elkartea ezagutu eta abestiaz eta bideoklipaz ere gozatuko dugu. Eta asteburuan izan da zestoan Kobaz-Koba trail mendi lasterketaren 7. edizioa eta korrika guanaino irabazlea da etorri da. 2 ordu, 40 minutu eta 40 segundu. Biba Sara Peña! Biba Sara! 2 ordutik, ora, iaiaku bezala, ez da? Guk ere egunero egiten dugu trail bat, ez? Ultra trail bat. Guk ere 2 ordutik ora. Bai, horregatik. Bueno, egingo dugu bertsoaren beste trail bat? Bai. Ni hasiko naiz? Bai. Ja, bai. Inoiz aritu altzara mendian korrika. Bai baina goitik berata zilipurdika. Beraz igo kostata eta jeitsitita. Nire oinak aitzekin dantzan ibilita. Ta zein dazuk mendian duzun errekorra. Zato bat bi baso erdi talo ta txistorra. Zubai mendizalea petoa jatorra. Indar pixka bat falta ta gogoa sobra. Eta guk ere gogoa sobran dugu gaurko saioa egiteko hementxe, eguraldira arte. Biba gu! Eta biba zuek! Inurrien bizipoza, elkarte berri bat, abesti berri bat, inurri elkartea ezagutuko dugu gaur bizipozari esker, eta abestian parte hartu duten lagunak eta artistak ere gurekin izango dira. Julene da inurri elkartearen sortzailetako bat, hasieran bularreko minbizia zuten ardatz, baina orain bidea zabaldu eta minbizi guztiak bildu dituzte gurekin da Julene Ilarramendi. Kaixo, Julene. Kaixo. Arratsaldeon. Julene, orain dela pare bat urte edo hemen izan zinen, inurri elkartea aurkezten, gogoratuko dugu zer den eta nola sortu zen? Bai, inurri sortu zen, erama minbizia ziltzan, duela 5 urte, eta orduan behar handi banekan, ez, pixkan eramare bere testigantza, ez, hemen euteko, eta bestaletik, gabezi handi bat zeolako, ez, orduan, hor nahi gabe sortu zen gauzat izan zen, gaur egun arte. Eta, pixkatite dauna da, minbiziaren kontrako elkarte bada, pixkat ikuspegi feminista eta eraldatzei bat egiten duguna. Eta hasieraietatik azten ari da elkartea, ez da, Julene? Bai, asko. Egia esan da, ez dugu sinisten, sinisten dugu, egia sinisten, baina, kriston poza da, eta, hortxe bai, gau indikan, prozesu hortan. Behar ere oso handia zen. Bai, egia esan beharra handi badao, eta hoi da, inurri azten nahi da, baina beharra ikusten dalako ez, ze behar dagoen. Eta ekintza asko ari zarete antolatzen, adibidez bertso saioak, baina gehiago ere bai, ez da? Bai, egia esan beti bai da, gure erantzuna orduan, bertso saioak ditugu, podcast bat ere egin dugu oraintxe, Zapien proiektu daukagu, goaz poliki-poliki danari baietza esaten. Podcastak argia sari ere irabazi du. Bai, oire ez du sinisten, oso eskertuta esan, izan da lan handia egin dugu bertan, eta behar hortatikan ere, esari hori jasotza guzak kriston plazerra da. Eta elkartean, minbizi mota guztietako pertsonak eta senideak zaudete. Hori da, bai, ze hasira baten ikustete hori da, ulertzezala inurri zela bularreko minbizia, baina egia da, justo inurrin bularreko minbizia duten emakume asko daudela, baina poliki-poliki ari dira gehitzen, hain entzunak ez dian minbizia, izan daiteke sarkoma bat, izan daiteke mingaineko minbizia, izan daiteke, digestibokoa, metastasia. Zergatik erabaki duzu zabaltzea? Egia esan, hasiratik zegoela zabalik. Egia da, behar, azkenen eramaren beharra zanez, ez bularreko minbizia, igual hor enfokatu ginen, baina nola, jendea etorri da bai, hori beste minbizi mota batzuekin, noski gaudela irikita.
Eta nola izaten da pertsona bat edo familia bat zuengana gerturatzen den momentu hori? Ze animorekin joaten da jendea zuen? Bai, bueno, denetatik dago, ez? Bakoitza desberdina gea, egia da batzuk oso pozik eta, bueno, nahi dutela lagundu, ez? Eta beste batzu, igual tristeago laguntza eske hortan, ez? Batzuk igual laguntzeko deitze dute eta beste batzuk laguntza eske. Eta zer da elkarteak laguntza behar duten horiei eskaintzen diena? Gauza asko ez zaila dare bai esplikatzen ez, inurri hor dago, ez? Egote hutsa batzutan, ez guretzat, egote hutsa horrekin ja nahikoa, ez? Orduan, saiatzega akonpainamentu bat egiten guretzat, tribua deitzen diegu, ez? Saiatzega tribu bat sortzen, ez? Elkarrekin esperientziak eta elkarrekin dana erresagoa da, ez? Orduan, pixkat hortikan, saiatzega akonpainamentu bat egiten, gero beste behar batzuk ere baldin badaude, ekonomikoa, saiatzega ere bai hori sustatzen, eta, da ona. Eta orain azpimarratu berri dituzuzuk zuen ikuspegi feminista eta eraldatzailea. Bai, egia esan gaur egun dagoen minbiziaren ikuspuntua aldatu nahi dugu, ze podcastan esaten dugu bezala pink baino punk gea, ez? Eta minbizia ez da arroxa marroia handi bada. Orduan, pixkat horri tiraka, ez? Zegu, minbiziaren arrox hori aldatu egin behar dela eta noski ikuspendi feminista bat eman. Tribu bat osatzen omen duzu, elkar babesteko tribu bat? Bai, guretzat eske hori da inurriren funtsan ikustet. Azkenean, balen esan deten bezala, danak batera elkarrekin tribua sortuz, oi hartzun handiago daukagu. Eta divulgazio ere zuen ardatzetako bat da. Aipatu dugu, ez da argia saria jaso berri duen zuen podcasta. Zertaz hitz egiten duzu bertan? Bai, podcastak dauzka, bi podcast moduko egin ditugu, bat dela minbizi podcasta, euskerazko podcasta, 9 kapituloz, eta kapitulo bakoitzen hitz egiten da gai desberdinetaz. Sexualitateaz, tratamenduez, osasun mentalaz, eta bakoitzen daude bi tertuliana izango zianak, hau da, minbizia pasatzen dutenak edo pasatzen ari dianak, gehi aditu bat. Eta gero engozan aurkezlea. Orduan bertan, gai pilo bat lantzen dira. Azkenean, minbizia ardatza da, baina minbiziaz gainez, inurri beti errebindikatzeu pertsona gehala, ez? Orduan, gaur egungo gai eta zere hitz egiten dugu. Sare sozialetan ere baduzu presentzia, eta sare sozialetan minbiziaz taburi gabe hitz egitea, zaila da, erraza da, egiten da? Ez da asko egiten, egia esan, gaur egun sare soziala daukaten garrantzia zirutzegu, erabili behar deula gainaula gazteak eta izanik, irutzegu beharrezko dela egia da, guk nahiko naturalez egititu argazkiak eta oraindik zensura batzuk jasotzen ditugu sare sozialetan. Eta pertsonalki, zuri zer ematen dizu inurri elkarteak, Julen, Niretzat dana da inurri. Egia esan da, beti esaten da, baina pixkat inurri niretzat egoista, ez da egoista, baina niretzat dana da inurri, niretzat asetzen dit, nire dolu prozesuko zati bat da, ez, parte handi bat da. Nire hemen dago, gaur hemen dago hitz egiten, eta egunero ari naiz berarekin orduan niretzat asko da inurri. Bai, egia da egiten ari zareten lana, egiten ari zaren lana, zuretzat lagungarria da, baina jende askorentzat da lagungarria. Bai, ikusten ari gara funtzionatzen dula, eta baietz badala lagungarria, askotan ez dugu sinisten, ez? Igual, baiten egiana una dala, baina bai, jendeak eskertzen digu gero babes hori. Eta zergatik inurria kontzeptua? Bai, inurriak nire amaztezkan tatuatu da inurri batzuk hankean. Eta justo beha bizirik zegoela, nire izbatan egin genuen tatuatu berarekin batera zerbait. Baina bera justo kimioa dela eta ezin zuen tatuatu. Ordu nitan nire izbak inurriak tatuatu genitun gorputzean. Eta gero pixka pentsatzen ez inurriak txikia dira ez, baina danan artean gauza handiak aldiela sortu. Beste kontu bat da baita ere, pertsonari berari bakarrik ez, familia eta ingurukoei ere laguntzen diezuela. Bai, azkenean ni familiar bezala ez, gainera hori ikusi nun gauzitako bada, familiare ez dela kontemplatzen azkenen askotan esaten da zeinik zaintzen du zaintzaia ez. Orduan, pixkat ere hortikan, azkenean zaintzaile papera ez da erresa. Eta berari ere bai laguntza mamartzaio, eta gu ere bai beste tribu txiki bada zaintzaileen papera. Eta polita da, berehala ezagutuko ditugu inurrikide gehiago, eta polita izan da hemen elkartu zaretenean ona sartu horretik, taldearen babes hori nola sentitu duzuen denok, ez da? Bai, familia txiki bat bihurtu da, azkenean, asko konpartitzen dut, asko gaude elkarrekin orduan, bai, da pasada bat. Lasarte horian hasi zena, Euskal Herri osora edatu da? Ai da, esan, hasieran oso lasarte, oso, baina da Euskal Herrira eta kanpora ere, bai, ez oso kanpora, baina, iristen, bai.
Eta hori pentsatzen dugu zuentzat helburu handietako bat betetzen ari dela horrekin, ez da? Bai, oain behar duguna da lasai, pixkat egokitu ez, laugea, talde motorrean ez, eta etorri zegoena gainera, baina oso pozik eta indar asko hartzen gauza gehiago eskintzeko. Ezagutu ditzagun beste bi inurrikide, Leire eta Elena ezagutuko ditugu jarraian. Leirek duela urtebete bikotekidea galdu zuen, Elenari bularrak kendu zioten eta orain urtebete pasatxo izan zen hori eta bere bikotekideak ere minbizia du. Inurri elkartekoak dira denak. Gurekin dira Leire Markuerkiaga eta Elena Ginea. Kaixo. Arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon, kaixo. Arratsaldeon. Leire. Bueno, Leire, urtebete, bikotekidea galdu zenuela, zer modu zaude? Ondo esango dotzut, neure gora berakin. Ez dut guzurrik esango, ondo. Baina, dolu bateko gora berakin, gora bera normal, naturalekin, eta nahiko gustora eindako bidiegaz, eta itxen nabilen bidiegaz, eta gogotzu aurrera jarraitzeko, eta inderrakin. Horraz izen zure harremana inurri elkartearekin? Bai, bikotie hilzala denpora gitxi pasauko zan. Hilabete bat. Ezta, bai, eta, ni bertso salienaz, eta egun baten sare sozialetan enbilela, etorri zan eskuartera tabuen kutsatik holtzarako saio baten barri, honek saio monografiko, musikatu, fantastiko honek. Horren barri eukine ban, eta lehengotin nire interesa piztu ban, eta zinintzen bizkatxu bat investigazioen. Hau zer zan, ez dakit zeo zelan, konektau ziren bi gauza, zaletasun handi bat niri bertso zaletasun hori, eta momentu horretako gai oso garrantzitsu bat, eta zanean, ia honek zer emoten da ben. Eta jarri nintzen zuzenin harremanetan julenegaz, eta gonbidatu nintzun urrengo bertso saiora. Eta hori, publikora jo nintzen, eta pixkat ezagutu neba, zen, aneguetzen jenti, eta aldi eta bar, eta apurke, holan egin dut harremana elkartiegaz. Publikora joan zinen eta oholtzan amaitu zenuen, ez da? Bai, astiro, denporigaz, lehengotik ez da erreza, lehengo ikusi pixkat urgunetik zer dan, ikasi, konpartidu, ezagutu, eta ez da beti bat preste egoten danaziratik emoteko, eta baina astiro, hori hau dixegaz eta posik jaten dute lortu dutela, eskenatokiri gotie, eta nire esperientixera batera partekatzie, eta egin dut lehenko pausutxue, eta horretan jarraitzeko asmue dauket. Julene, kasu honetan, Leire da senidearen papera betetzen duena, ez da lehen esan duzu bezala zaintzailea. Hori da. Bai. Kasu argi batuko hemen, adibidez. Elena, zu ere ezagutzen zaitugu aurretik, zuke bularreko minbizia izan duzu, zure bikoteak ere minbizia du, nola zaudezu, nola zaudete? Ni momentuz osatxe prozesuan dago, errekuperatzen pixkanaka, nire gora bereakin eta nire bikotea berdin. Bera daukana ezingo da sendatu, badirudi, eta gora berak izaten ditu, eta tokatu zitzaida, batez ere hasierako urte horiek, berarentzat da 6. urtea orain, minbiziarekin, zaintzaile papera, laguntzaile papera gehien bat, eta ez da errezan ikuste dut, gertatzen ari zaigula, fase desberdinetan gaudela. Fase berdina pasatzen dira, baina momentuak ez dira berdinak. Orduni ikusten dut, bera ja pasa ditu fase batzu, hasieran zu inorrekin egon nahi, jende gutxikin, orain igual neri tokatzen zai fase hori, ordun deskonpensatuta gaude. Nik uste dut hortako egon behar dela maitasun asko, eta oinarri sendo bat, errespeto pilo bat, elkar ezagutza pilo bat, zeren momentu enten nire beharrak ez dira berarenak, eta alderantziz. Bera oso gaizki zegoenean, nire beharra zan jendearekin egon, konpartitu kalean egon, eta berak ezun nahi. Orduan, egin behar dezu hor elkar ustartu ez, bere nahiak eta nireak.
Eta orain berari gertatzen ari zaio, pues ni nago ahulago, ez daki zer, o flojago, o psikologikoki. Eta bera egokitu behar da pizka nire beharreta ere, eta bueno, oso independienteki beti izan geha oso bikote, bueno, librea ez dute zango, baina bueno, independientea eta baina orain, bueno, komeni zaigu elkarrekin egotea, eta biak babestu, eta bat besteari, eta bueno, horretan gabiltza. Polita babesleen lana, baina ni nahiago dut gaixoren lana. Aurrekoan aipatu nun ere, erosoago sentitzen da, gaixo izan da, mimitoa jasotzen, zaindu baino. Baina, bueno, hori da gai bat, Bai. Elena, zuri zertan lagundu dizu Inurri elkarteak? Prrruf! Gauza askotan, batez ere, hor aipatzen da, bizipoza. Bizipoza ematen dute, leku guztietatik, eta ematen dugu. Eta horretan asko, eta bueno, gero bakoitza daukagu gure nahiak edo nire nahia asko zan ikusten nun gizarte honetan, eta batez ere emakumengan ematen da violentzia estetikoa basatia dela, eta ni behar hori neukan, eta horren beharra berehala erantzun zuten, Juleneri deitu nion, eta zan nion gorputz hauek ere erakutsi behar dira, bai orbainak eta bai buruzoiak eta zikatriza, baina baita ere gure korputza dan bezala, txitxiekin, potoloa, lodia, eta ni horretan lagundu nahi nun, eta beraiek, bueno, kriston pilo kostatu zait, bilustea, baina, bueno, nik uste nire aportazioa izan da gorputza jartzea, burua ez daukat oso horre, beste batzuk dute burua oso kokatuta, nik gorputza jartzen nuen eta jartzen dut, eta bueno, hortan ere aukera eman didate. Nire gorputza jartzea, beste bati balio baldin baio olako gorputza naturalizatzea edo normalizatzea. Irudi horiek indarra handia hartu dute, edapen bat ere izan dute, eta pentsatzen dugu bakarren bati lagunduko ziola, ezta? Espero dut, eta suposatzen dut baietz, eta de hecho, bueno, komentatu didate zenbait emakume, lagungarri, eta ez dakit, azken finean, gaixo zaue, baina, bueno, aportazio txiki bat egin badezakezu, guretzat oso abesgarria da. Eta, bueno, Inurrita zer esan, Inurria gero eta gehiago geha, kriston emakume balidua dia, oso bakoitza bere erara, baina denak oso kapazak eta oso jende alaia eta tribua. Leire, zuri zertan laguntzen dizu zure dolu prozesuan Inurri elkarteak? Mordo bat, argi dauketena da, prozesu honetan nau ikasten gauza asko, eta ikasiko dituaz gehiago, baina argi dauketan gauza bat da nahiko hasieratik konturatu nintzena da, denbora pasatziek ez nahuela inora eruaten. Hau da, denbora pasa horretan egotiek landu barik eta ezerrein barik, ez dozte laguntzen dolu prozesuen. Batzuk zaten dutzu ez da, emon denbora, ez da hori klabi, ez da denbora pasa bat. Da, denbora pasau ondo landute, ondo aprobetxaute. Eta niri Inurrik horretan laguntzen dozte. Nire denbora emoten dut hausnarketan, beste batzungandik ikesten, empati horretan, bizipoz horretan, eta orduan sentitzen dut denbora ez da bilela pasetan holan besterik egin barik. Nabil denbora ondo aprobetxetan, eta horrek laguntzen dozten niri. Etxean txikiak ere badituzuzuk, beraz lanketa hori ez da zuretzat bakarrik, ez da? Familiari begirako lanketa bada? Bai, nik hasieratik indoten lanketie ez da niretzako bakarrik egin. Eta hasieratik esaten duten nien ez da bakarrik nire bikoti falta da momentutik. Ze dolu prozesu bat ezin da kontau pertsona falta dan momentutik. Nire dolu prozesue gaixue detektauza momentutik hasi izan, ze argi eukin eban ez eukela atzera bueltarik. Orduan, hortik da nire prozesue, eta bai, hasieratik niretzako bai, baina geixa zentrau nintzen batez behazieran umiengan, ze, ume gaztetxu, maixe, amabi, amasei urteku daukete nagusixe, eta bai, argita garbi, niretzako bakarrik ez, eurentzako, hasiera baten eurentzako geixa, eitzen eban lana, eurentzako baino. Baina, bagoi ez hor ikasten.
Eta zuk diozu elkartean empatia bat topatu duzula. Bai, empatisa bat, baina normala dan gauza bat, ez da. Nik ikusi dutena da, eta ez da kritika bat kanpora begiraku eta hori, nik uste dut neupez nebanien ezagutzen hau gai, zer zan zaintze prozesu baten barruen egotie, neupez ziurrenetik hori ingo neban, ez da. Kanpotik horrek jarrerak eukitzen dugu zenak, ez da. Urruntze hori ez jakin ondo, zelan urbildu, zelan lagundu, zelan... Eta tokau jaten nien zaintzan egotie konturetunaz, zelako, ze matabu, ze analfabeto garen gai honetan eta hori. Eta orduan, inurrin paratzen jatena da, normala da moduen oso aman komunien dukegun gai xedan, esperientzixe dizenez, nahi barik ulertu eitzen ga, horren beste komunikazio behar izen ibarik, eta empati politxo hori dau, kanpuen, normala da moduen, esperientzi falta horrek jende horreri iraitzen dutzen ondorixo da, ez da, azken nien. Eta elkartekuek, zoritxarrez edo zorionez, baina ulertzen gabestera batera, ezberdin edie prozesu danak eta kasu danak, baina oinarri zen daukegu zen bizipenak eta asko laguntzen dozku alkar ulertzen. Hori holanda. Elena, Inurri elkartean bakoitzak darama zuen pixua, zuen karga aurrera, baina bestei laguntzeko denbora ere ateratzen duzue. Bai, noski. Eta, bueno, bakoitzak lehenu aipatu dudan bezala, aldegun neurrin. Beste batzu dia azkarragok edo betu hitz egiten dute eta bere buruakin ideiak ez dakiz zer, beste batzuk gea, bueno, beste erabatekoak eta gorputza jartzen dugu edo, nik uste elkar laguntza hori eta, daukagu WhatsApp talde bat, nun edozein gauza komentatu dezakegu, daukat alua oso zikua, eta ez dakiz zer, ze krema botatzen dezueo, ez dakiz zer, o daukat, o nire, edozein motatako problemak laboralak ere, ez didate baja eman nahi, eta zer egin dezake da, porque ezin dut ez nago oraindik lan egiteko, gai oso desberdinak, eta hor, bakoitzari interesatzen zaion gai bat gehiago, beste bat, eta hor gaude, txa, eta txaskarri opillo, eta behitu, artikulu hau atera da, zinteresgarria, ez dakizen minbiziari buruz, tal, o emakume bat jipoitu dute, no seke, eta behitu nola, eta mila gauza, tratatzen dugu, eta nik uste de WhatsApp talde hori ere, hortako oso importantea dela, zeren gero eta gehiago gaude, ja gea, un monton pillo bagea, eta denak egiten dugun enkuentro bat edo, denak elkar besarkatzeko, eta elkar gozatzeko bat bestearekin. Berehala entzungo dugu abestia eta gozatuko dugu bideoklipaz, baina lehenik eta behin gozen Asier Maiaren gana. Asier Maia, arratsaldeon, zuk ezagutzen zenuen Inurri elkartea? Ez, egia esan ez gen, nik ustete aurreko batean ere hemen biziposan bitartez edo alako zerbait komentatu genuen edo irakurri dut, baina ez nuen ezagutzen, baina oso interesgarria da kontatzen nahi diena beraiek, ez azken batean elkarteak zerbaitek eman behar baldin badie da babesa. Eta orduan babes hori sentitzea oso importantea da. Halako gaixotasuna eta diagnosien aurrean bakardadea da oso horra, ez? Eta orduan nik uste hori da beraien lehenengo papera, ez? Beraik komentatu dute, beraik oso ondo azaltzen dute, bakartzen zara, geratzen zara, batzutan beldurrez, beste batzutan ez dakizulako nola hurbildu pertsona horien gana, izaten da nahiko korapilatxua, eta orduan beraik jasotze dutena da hori, babes hori, ez? Eta gero bestetik lasaitasuna, azken batean, baita dolua egiteko ere, ez? Leirek adirazi duen moduan, dolua egiteko ere baliogarria da. Bakoitza ezberdina gea eta bakoitzak aurre egiten diogu gure arazoei aldegun moduan, baina ikustea besteek nola egiten dioten aurre eta zea aholku jaso ditzakezun oso importantea da. Eta gero, ez da aipatu hor, ez, baina gero itxaropena batzuk aurrera atea dira eta aurrera ateatze horrekin ere oso importantea da jakitea itxaropena ez degula galdu behar. Batzutan badakigu atzea bueltarik ez dagoela, baina beste batzutan atzea buelta badago, ez. Beraz oso lan importantea, eta nik beti esaten den halako egoeratan,
alako elkarte egite dute lana, eta lastima da ez jasotzea laguntza gehiago administraziotikan. Ni beti aldarrikatuko eta plataforma honetatik. Diru gehiago behar da ikerketarako eta diru gehiago behar da elkarte hauetarako. Así que sorionak, segi eutxi eta aurrera gaixotasunekin ere. Hasier Maia, eskerrik asko zure hitz horiengatik. Julene, bizipozako parte zarete zuek ere, aurrerantzea, nola izan da hau? Bai, bueno, gu beti izan geha, beti sentitu geha bizipozan partez, egia da Balasartetik ere ezagutzen dugula Leire, Isa, eta orduan beti sentitu gehala bizipozan parte, baina lehengo urtean ja aukera auki genuen ja formalki bizipozan euteko orduan guretzat, izugarria da ez, elkarte bakoitza dauka bere helburuak ez, baina ere helburu bat daukagu komunean orduan hori konpartitzea sobrikia da. Minbizia bestia laizzer entzungo dugu, Elena eta Leire, grabaketetan izan zineten, ongi pasa zenuten? Bai, kriston ondo, kriston beroa egiten zuen, izugarria, egun horretan, pasada, eta hor ekipokoek ekarri ziguzkuguten ur botillak, eta hor itzalean egon ginen itxoiten geunden bitartea, baina kriston beroa egiten zuen, baina kriston primeran pasa genuen, oso esperientzia polita egia zen. Nire jobako egin junintzan, nire aizpa gaztearekin, eta nire joba txiki-txikienekin, eta asko gozatu genuen. Zu ere? Bai, ni alaba txikixegaz eta bere pare bat lagunegaz junintzen, eta badarto gontzan, ohore bat zan, bizipozan barruen inurri lez parte hartzie, eta nire kasu nizen zan aitzaki bat, nire nagusi, alaba nagusi eskelarretxik kanpo euen, baina txikitsue urbiltzeko pixkatxu bat elkartera, ze momentuz gure dolu prozesuen dauz guraso, izeko zaban, ebarreba, etxeko lankide lagundanak, baina nukleuen gauz hiru, nire alaba biseketan ni, eta momentuz neu bakarri nazu zen nien harremana dauketen elkartiegaz, eta bideoklipan grabaketan, aitzaki bat lez izen zan ez da, txikixi urbiltzie eta ezagutzie bain, haman hortzukin egoten da, hamak zen reitzen dago hemen. Eta oso aberazgarrixe eta gero orako be mondozku zer berba eta zer landu hortipe bai. Egun horretan grabatu zen dituzten irudiak musikatu eta jarraian ikusiko ditugu, mundu berri bat guztiontzat proiektuaren barruan dago, Inurri elkartearen abestia bideoklipa, Minbizia, ikusi. Izan, bizi prest, gai arte bizi, bizi, minbizi, tabuak erauzi, pausoka goaz, beldurretarantza, bizitzarekin egiteko dantza, ongi etorri inurritegira. Hortxe, Minbizia bestiak guri ikaragarri gustatu zaigu, behin baina baiagotan entzun dugu gaur, eta beste lagun bat gonbidatuko dugu gure gana, Inurri elkartearen Minbizia bestiari ahotsa Idoia Surmendik jarri dio, eta hitzak Oiana Iguaranek idatzi ditu, gurekin da, Oiana Iguaran. Izan, minkide. Kaixo, Oiana. Arratsaldeon. Oiana. Kaixo. Oiana, esan bezala zuk idatzi dituzu hitzak, nola etorri zitzaizun proposamena? Opari bat bezalaxe, balazo eta guzti. Ze, bizipoza diskak eta proiektua jarraitzen dituen zale bezala, horren parte izateko aukera bat zen. Eta hasiera batean enuen jakin ze elkarte izango zen. Eta gero, esan zidatenean izan Inurri sartu berri zela eta ea euren egingo nuen, pentsa ez. Justu aipatu dituzuen bertso saio horietan izan dugu elkar ezagutzeko aukera, elkarrekin ikasi eta oso momentu berezia bizitzeko aukera, eta batean horri hitzak jarri alizatea, oso parez pare etorri zen kontu bat izan zen. Beraz, ilusio handi egin zizun Inurri elkartea egokitu izanak? Bai. Edo zeini egingo nioken gustora, baina bazen etxeko sentipen bat, ezta? Baizuk aurretik ezagutzen zenuen elkartea,
bertso saioetan parte hartu izan duzulako, besteak beste. Bai, eurak jarri ziren gurekin harremanetan, lehenengo aldiz probatu nahi zuten ea bertso saio bat egin monografiko xamarra edo apur bat euren gaiak azaleratuz, eta dokan egin genuen, Donostiako kafe antzokian, ez genekien oso ondo zer espero, baina guk ere uste dut horretan nahiko bat egiten dugula, eta zuzenean baiezko eman genien, laukidek, agertu dira lehen irudiak. Eta geroztik batzuk egin dira, eta egia da aldiro bastintzen gaituztela saioiek, aldiro ikasten dugula mordoa, eta beti aurkitzen dituztela gai berriak eta berritzaileak, ez, gaiari heltzeko. Kantuaren hitz batzuk irakurriko ditugu, Oiana. Izan inurri txikitik eragin, izan minkide eta bidelagun, izan biziprest eta hilarte bizi. Nondik atera zitzaizkizun hitz hauek? Eurek emanak dira, nik esango nuke guztiak. Aprobetxatu genuen gonbidapena bileraren bat edo beste egiteko, eta konturatuko zineten bezala gaur bertan ere disko baterako ematen dute, ezta? Baina kantu batera errenditu behartzen, horriak eta horriak bete genituen, euren aldarrien artean eta euren nortasunaren parte diren lelo moduko batzuk ere badituzte, eta apur bat gero bizipoza proiektura egokitu zitezkenak hartu, eta horiekin, baina minkide eta antzeko hitzak euren artean oso ahozago ibiltzen diren hitzak dira, eta uste dut oso kontzeptu interesgarri eta baliogarriak direla, ez? Julene, identifikatuta sentitu zarete, abestiarekin, hitzekin? Bai, ni goatzen naiz, bialduz ziala lehengo zirriburroa da nik. Zezela, eta ez alta, negia lehengo zirriburroa, izan zan kristona, bai. Zene ustez bete-betean asmatu du ladanakin. Gero batzuk etorri ziren atzetik, eta gero aukeratu egin behar, eta... Claro, gero. Oianaren hitzei Idoia Zurmendik jarri die ahotsa kasu honetan, bera ez dago hemen, baina egon nahi izan du, mezua daukagu. Hala. Gaur ezin izango sortxe egon zuekin, baina patxoan abieltzen dutzuet hemendik, seguro zoragarri ingo zuela. Eta, plazar bat izen dela proiektu enten parte hartu alizetie, Oianan hitzei nire ahotsa jartzie, lehenengo aldize izen da, ia ez dan azkena eta ia laster inurrindako beste kantarian batek urteten dauen hortik. Eta zer esango dut banik ez dakizuena, zoragarrizek zaiela, asko miresten zaitzu edala eta miresten dutela itzen duzuen lana hasieratik, elkar zaintzan eredu zaiela, eta niretako sekulako plazerra dela zuetako bat, inurritxo bat izetie, eta ingo bela non artien aurrera, ez da. Muxu potolo bana eta hau pasuek. Haupa, Idoia, mila esker mezu horregatik, Oiana, orain beste bideo batean zu ikusi behar zaitugu, zezuk ere parte hartu duzu bideoklipean, amaieran elkarrizketatxo bat baduzu Mirenekin batera, eta entzun egingo zaituztegu. Miren, zer sortzen du minbizia? Alfa izeneko zelula batzuk, etengabe hazi nahi dutenak. Altxa, zelulak? Alfa. Eta noraino nahi dute altxa, alfa zelula horiek? Pentsa, minbizia sortzen duten zelulen garaipena eriotza da. Baina orduan beraiek ere hilko dira? Bai. Eta nola liteke? Ez dutelako elkarlanean pentsatzen. Guri ere azten zaigu hori? Bai, eta gauza bera gertatuko zaigu norbera azten tematu zero. Etengabeko hazkuntza txikizioa da. Hobe txikitasunean gauza handiak eraiki, inurriek bezala. Hobe txikitasunean gauza handiak eraiki, ezta? Esaldi horrek... Bai, baina apur bat gogoeta horiek guztiak eure ikasitakoak dira. Eurek egin dute, minbiziaren atzean dagoen horren arakatzea, eta gai bezala uste dut ez, proposatu ziguzuela, ze uste dut, zelula horiek egiten dutena gizarte mailan ere askotan egiten dugula, eta badela zer ikasi horretan ere ez da. Tratamentuak jartzen dizkigu batzu, baina gero gure praktikatan batzuetan. Oiana, zuretzate bertsolari gisa horrelako sorkuntza prozesu batean parte hartzea eta zuk, hitzak edo aurpegia eta ahotsa jarri alizateak zer esan nahi du? Niretzat kantu hau egitea izan da opari bat eta aukera bat zabaltzen zaiguna, ez? Ore bat, ez dakit nola esan, parte izateko aukera bat eta ale bat jartzeko modu bat, baina eraberean sentitzen dut hori beraiek gonbidatutako bertso saioetan parte hartzen dugunean. Privilegio eta luxu bat dela lehen eskutik, euren testigantzetatik aldiro ikasi alizatea, prozesu horren atzean, ezkutuan, gortina atzean eta alfombra azpian dauden gaiak ezagutu alizatea, eta gero askotan
alako zilegitasun faltatxo bat ere bai, horri hitzak jartzeko eta horrekin zerbait egiteko ez. Baina, beraiek ere oso, eskuzabaltasun handiz, ematen digute dakiten hori eta gu basaiatzen gara horrekarpen bat egiten. Eta zuentzat Julen elkarte bezala, zuen mezuak laua izetara zabaltzeko abesti bat baduzue orain? Bai, guretzat ja himno bezala jarri dugu ja, eta denbora guztian gaude entzuten, eta hitzegu, asko eta asko jarriko dugun abesti bat izango dara. Asier Maia, entzun dugu abestia, entzuten ari gara, zuri gustatu zaizu? Itzela gaina, sorkuntzan batzutan, beraiek ni baino gehiagotan, baina sorkuntzan nibiltzen garen guztiok, nahi gutxienez gertatzen zait, halako esaldi batzuk irakurtze dituzunean, edo entzute dituzunean abestietan, esatezu, Jesus, nola etzaidan ni halako ikiri okurritu, ez? Eta ze trebezia izan duen, adierazteko hitz gutxi batzutan, horren beste sentimendu pila, ez? Tardun kantan, badira, netzako 2 edo 3 esaldi oso esanguratsuak, ez? Batetik, tabuak beldurretarantza bizitzarekin dantza, ez? Hor ustartu da, nik uste Leirek lehen komentatu duna, ez? Edo Julenek berak. Sentimendu pila gora eta bera une oro, ez? Eriotzarekin dantzan, bizitzarekin dantzan, eta zoragarria. Eta gero badago beste bat, oso importantea dara ne ustez, eta da, sendagai da zu hor egote hutsa. Hoi bururatu behar zaizu, baina oso politia da, oianak ere esan duena, ez? Inurritegi horretan, elkar sortzera, kondenatuta gauden horretan, laguntza ezinbestekoa dela, eta beharrezkoa dela. Bizitzeko eta posik bizitzeko, naiz eta batzutan bizitzak karte izkigun, atxekabeak eta unelatzak. Beraz, zoragarria. Kanta, zorionak, eta gainera, hotxe ezin politiagoa, Askurmendina, zorionak guztioi. Eta eutxi, ekingo diogu elkarlanean, beti. Asier Maia, eskerrik asko hitz horiengatik, asteburu ona izan, aprobetxatu guraldi ona daukazuta. Bai. Eta Leire, zuk animatuko zenituzke minbizia dutenen senideak, familiak, elkartea ezagutzera, elkartean parte hartzera? Bai, guztiz, zer esango txupa. Niri emoten dozten guztixe balorau da gero, dudari barik. Ez da laguntza profesional moduen hartu bier, da empatiasko laguntza bat, da bizipenetatik sortzen da oinarritzen dan laguntza bat, ez da nahi esan laguntza profesional bat besteko garrantzitsu ez danik, nire kasuen eraginkorra eta dana gainera, esango neunke, zuertau dala, eta zer topauko dau, jente bat entzuteko prest, errespetuz, empatia hundiz, eta betibe errespetetan laguntza eskatzera etorri aldaben horren erritmuek, egoerak eta naixek. Ez da ezer sinatzen, ez da ezer derrigorra, ez da ezer pasetan oin albadozu da gero ez, edo hau oso harreman libri da, eta dolu baten gau esen ontzako hori oso garrantzitsu da, oso gora beratzu da bidie eta egoerak eukitxi beste aldien prestutasun hori egokitzeko beitzela da. Orduan, segurentik eskuzabalik hartuko duguzela danak eta datozenak eta geixabe bai. Julene, Elena, Leire eta Oiana, mila esker bisitagatik benetan. Berriz ere zabalduko dugu mezua, Inurri elkartea hortxe dagoela jendea laguntzeko. Eskerrik asko eta eutxi gogor, eta ongi izan. Hilarte bizi. Horixe bera. Mezu horrekin, eta bizipozarekin amaitu, eta bizipozarekin jarraituko dugu gaurko saioa egiten. Karnavalak ez aldutu berezkoa izaten bizipoza, ez da? Eta nor nahi du Rio de Janeirora joan, Euskal Herrian nolako festak egita. Egia da, bagu Gontzal Dorrontxoro bidali dugu inauterei buruzko bideo ederrau egitera. Gaur Bilboko inauteriak Bilboko aratuzteak hasi dira, eta gaurkoan atzean ikusten duzuen giro zoragarri honetan murgilduko gara. Aizu, nora etorri gara, Bilbora edo Jargira? Oin Bilbon gaude, baina espaziara juteko prest.
alegria de sol, alegria de xodó, meu dever de verão. Euskaltegiko kuadrillarekin top egin dugu hemen dantzan ibili gara, zer moduz kuadrilla? Ondo, super ondo. Orain, beste dantza daukagu. Txuazke horrekin etorri zarete, bueno, uretako betaurrekoekin bebai, zergaitik, arrazoiren batago? Uste dut gaurko edo aurten inauterietako gaia dela Bilboko uholdeak, eta urarekin zer ikusia duen zeo zer ekarri bar genuen, ni neukan hau eta hau ekarri dut. Zuek nortzuk zarete, Bilboko piratak? Bai! Ez, Murziako piratak. Eta plaza berrian altxorrik badago? Bai! Eta zein da altxorra? Txokolatea. Gozoak marrazoak! Zu nor zara? Kurrela, begira. Kurrela, guztiz jantzita. Zenbat dalmata daude hemen? 101 edo 208? 102 uste dut. Ondo portatzen dira txakurrak? Ez. Farolin eta Zarambolas, Ilenia eta Lander, nortzuk zarete? Bueno, zuk esan dozu ondo, ni naiz Ilenia Baglieto, aurtengo Farolina Bilboko aratuztietan. Eta ni Zarambolas, eta gara aurtengo karnabaletako erregeak. Farolina eta Zarambolas dira Bilboko aratuzteen pertsonai mitikoak. Bilbota... Txireneak, bizizaleak, txinbotarrak... Aurtengo izango da zuen lehen aldia Farolin eta Zarambolas bezala. Zer... Eta azkena? Behin bakarrik aldozu bizitzan, Farolina eta Zarambolas izan. Haupa, Gontzal, ze bideo politia ekarri dugunen? Hora, Harri. Zenbat kolore? Zenbat kolore, asko. Bai, orain hori bai, Rio de Janeiron bideo hau ikusten balin badute haze, Brasildan pilak etorri behar duen Tolosara, Tolosara edo Bilbora. Beraz, eskutu egin, eta Bilbora, eta Euskal Herrira, ezta? Baina, eskutatu egin beharko dugu, eskutatu egin beharko dugu, bai horixe. Eta kolorea ostiralero, gure bide lagun honek, ekartzen dugu gure lagun honek. Viva Albina Stardust! Kaixo! Zer modu? Hau, Albina, ongi Oso ongi. Gaur kolorei buruz, gaur ekartzen ditut pertsona ez bitarron kolorea. Hori da, zora gari. Gaur ospatzeko eguna da, atzo trans legea lege bihurtu zelako, legea onartu zelako, eta gaur ospatzera etorri garelako gari. Oso ongi, Albina. Horrek gauza hon asko ekarri ditzake? Pertsona askorentzat bai. Oraindik ere pertsona ez bitarrak legaren barruan ez bagaude ere trans komunitatearentzat aurrera pauso handia bada. Zuretzat egun berezia gaurkoa beraz, egun berezia, bai, noski baiet. Albina, hitz egin dezagun inauterietaz mozorrotuko zara? Egia esan ez. Bueno, oso ongi, zergatik ez? Egia esan ez, adibidez Iruñan ez da gauza handirik egiten. Iruñan badakizue urtezar gauean mozorratzen garela eta inauteritan ez dago festa handirik. Bueno, gaur ala ere literatura zitzegin behar dugu. Gaurko gaia literatura. Zer da kontatu nahi diguzuna? Begira, gaurkoan landu nahi dugu emakumeen papera literaturan. Zuek uste duzue berdin baloratzen direla gizon eta emakume idazleak? Ze galdera. Nik ez esango nuke. Bai, ez esango genuke. Egia da gerozta gehiago entzuten direla emakume idazleak eta bar, baina berdin baloratzen diren hori beste galdera bada. Hori galdetu digu kaleko jendeari. Ukero ala uste genuen, baina denetarek ikusi dugu. Ea ba, ikusiko dugu ja? Ba, ikusi dugu. Venga, ba, ikusiko dugu kaleko jendeak berdin baloratzen dituen gizon eta emakume idazleak. Generoen arteko arrakala edonon ikusi dezakegu, eta baita literaturan ere. Euskaldunok, ezagutzen alditugu emakume idazleak. Berdin baloratzen ditugu? Ikus dezagun! Esango zeniak hola azkar, hiru idazle. Hiru idazle? Ken Follett? Lorca, Bernardo Atxaga eta Vivien Goldman. Ez dakit, Arantxa Urreta Bizkaia, Kirmen Uribe eta Joseba Sarriona India.
Beratzen duzu emakumeak eta gizona. Zuk denetarik ezagutzen duzu. Bueno, bai edo. Uste duzu orokorrean ikusgarritasun bera ematen zaigela emakume eta gizon idazlei? Ba, zakit, Euskal Herrian badauzkagu emakumezko idazle nahiko onak, eta, bueno, bai, ez? Igual gizonei apur bat gehiago, bai, bueno, ez dakit. Bueno, orain emakume asko daude idazleak direnak, baina egia esan da, gizonak betidanik izan dira gehiagozkoak. Eta zergatik izan daiteke hau? Hori gauza guztiak bezala. Gizarteagatik, orokorrean. Uste duzu komunikabideek ere modu berean lantzen dituztela gizon eta emakume idazleak? Gurean behar bada bai, estatu mailan kostata. Bueno, orain bai. Emakume asko daude hor aurpegia ematen. Ondo egiten baduzu, ondo egiten duzu, partin da neska bazara edo mutila zaren. Eta zer egin genezake arrakala horrekin bukatzeko? Gauza bera, ez da, geure esku dago. Eta hori, komunikabidek ere ikusgarritasun handiagoa eman emakumearen lanari, egin guztietan, zentzu guztietan, alor guztietan, eta geuk ere kontsumitu, ez? Esan, behitu, emakume bat da, honena irakurriko dut, eta ez gizonarena, edo ezagunena ere, ez? Ez que estrukturala da, no? Osea, aldatu behar dire gauza asko. Ez da oso zaila da. Edo ez duzu momenturen batean bukatuko dugula ezberdintasun honekin, edo arrakala honekin? Zaila izango da, baina lortuko dugu. Zaila izango da lortuko dugu. Egia esan, zerrenda bat osatzen hasiko bagina egia da, orain emakume izenak asko direla, ez da? Idazten ari direnak, Arantxa Urreta Bizkaia, Arantxa Iturbe, Carmele Jaio, Katix Agirre, Alain Agirre, eta ben programaren ikusi ditugu Mikigileak, eta ere baditugu idazle emakumeak, eta ikusi dugunez jendeak argi dauka. Gaur egun, adibidez, esan dute hemen ez, Euskal Herrian edo, gero eta gehiago, ikusgarri gehiago ematen zaiela, modu berean lantzen direla, bai ez, gizon eta emakumezkoen idazlanak, eta badirudi aldaketa hori jendeak ikusten duela. Hala ere, zu izan zara idazketa talde feminista batekin. Hori da. Zer da hori, Albina? Begira, idazketa talde feminista da literatura ikuspegi feministatik lantzeko talde bat. Ez da bakarrik idazketa, baizik eta ere espazio seguru bat sortzea, askatzeko espazio bat sortzea, eta ikusteko hori ze garrantzi daukan feminismoa gaur egungo literaturan, nola landu dezakegu literaturan gai hau, eta gauza asko egiten dute egia esan. Eta zuk uste duzu literatura lan baten zentzua aldatu daitekela genero ikuspegiaren arabera? Nik esango nuke baiet, dudarik gabe bai. Bueno, ea zer ikusiko dugu. Venga, ezagutuko dugu ja Txatxarrak idazketa talde feminista. Bueno, kaixo Garazi, mila esker gurekin izateagatik. Okerez banagozu, Txatxarrak idazketa talde feministaren dinamizatzailea zara, ezta? Baina zer da talde hau? Bueno, da talde bat sortu duguna aurten. Hori jendeak idatziz jolasteko, gozatzeko eta pizka bat disfrutatzeko espazio bat izan dadin. Ikuspegi feministatik egiten dugu dana, egiten dugun guztia talde honetan, horregatik dauka izen hori, jendeak argi eukitzeko, ona badator, hortik egingo dugula guztia. Eta zergatik Txatxarrak izena, zer esan nahi du? Talde hau sortu dugu Egizu Euskara Elkartetik, Getxoko Euskara Elkartetik, eta bertako kide batek kontatu zigun beretzean berba hori erabiltzen zela zerbaitek garrantzirik ez zuenean, edo trasto bezala, sorgin bezala, eta iruditu zitzaigun hemengo hitza izan da, eta esan nahi hori izan da proposa zela gure taldearentzako, ez dugu nahi idatzi gauza solemnei buruz, edo bazterreko gauza horiek ekarri nahi ditu gurera, edo hori sentitzen ditugun eta batzuetan garrantzirik ematen ez zaien gauza horiei buruz. Eta zergatik erabaki zenuten talde hau sortzea? Badago beste idazketa talde bat, dena idazalen txokoa, baina ez daukana etiketa hau edo. Eta iruditzen zitzaigun, edo gogoak genituen beste talde bat sortzeko, eta argi usteko, landuko genituen testuak, gaiak,
taldean egingo genuen edozer gauza, detaile txikienetik, ikuspegi honetatik egingo zela. Aipatzen ari gara, idazketa talde bat zaretela, baina zer egiten duzue? Normalean izaten dira jolasak, baina beti idazketarekin lotuak, eta ez izatea zerotik haste edo herri zuriaren aurrean, ez dakit zer egingo dudan, ez? Hori, pizka bat pizteko eta laguntzeko. Azkenean etortzen den jendea ez da idazlea edo agian askorentzat lehenengo aldia da idazten duten. Orduan da hori, euren gorputzan ditugun gauza kanalizatzeko edo ateratzeko bideak bilatzea jokoaren bidez. Nork parte hartu dezake talde honetan? Talde mistoa da, baina egia da gehienak emakumeak direla. Gaude momentuz 15 inguru taldean, hala ere oraindik zabalik dago eta ari da jende gehiago galdetzen, eta nahi duen edonorentzat, ez dago lan mugarik edo, gauza bakarra, hori, gure oinarria zein den eta zelan egiten dugun. Eta batek taldera batu nahiko balu, zer egin beharko luke? Egizu.eus web horrian badago informazio guztia, bertara idatzita, eta hemen agertzen den telefono honetara ere deituta edo idatzita. Garaziban, mila esker gurekin izateagatik, eta mila esker egiten duzu lan zoragarriaren gatik. Zuri bai etortzagatik. Txatxarrak, esan dute, 15 bat edo badaudela, baina irekita dagoela eta ari dela jende animatzen, ez da? Badirudi, ausartzen ari garela horrelako proiektuetan parte hartzen. Badirudi, gainera interesgarria da esan duena, ez dela bakarrik, ez direla idazleak ez ezer, badazela ongi pasatzera, ikastera, eta beste perspektiba bat ikustera. Beraz, animatzen dugu mundu guztia mesedez deitu idatzi daudena delakoa. Albina, guk ere zurekin hori egiten dugu ikasi eta beste perspektiba batzuetatik begiratu hori eskerrik asko. Ai, que maravilla, mila esker, azte buru on pasa, cariño. Eskerrik asko, Albina, ondo pasa, eta goazen gaurko gure gonbidatuarekin, gure gonbidatua ez da edozein Euskal Herriko mendi korrikalari onenetako bat izango dugulako hemen gurekin. Sara Peña, arratsaldeon! Arratsaldeon, Xabi. Eta zorionak, Sara, oraintxe lasterketa eder bat irabazi berri duzulako. Eskerrik asko. Aizu, nola etorri zara Oriotik Donostiara? Ze etorri zara autoz, ala Igeldotik barrena korrika? Gaur kotxez etorri naiz, baina makina bat aldiz etorri zen naiz, bai, oinez, da korrika. Eta elkarrizketarako tarte hartu duzu, baina asteburu honetan zenbat kilometro egitea duzu aurre ikusita? Asteburu honetan, kilometro baino, nik orduakin entrenatzen dut, 3 bat ordu dut entrenamentua. 3 bat ordu, ongi dago, ongi. Ongi datorkigu. Sara Peña, mila esker benetan bisitagatik eta orain gurekin batera gora eta bera. Berehala, zuekin, Sara Peña. Arratsaldeo berriz ere bueltan gara eta hemen txinugu gure ondoan eserita Bizkaiko kostako Kresalusaina izasko Moiano eta Ana Goiti, arratsaldeon. Arratsaldeon. Orain utziko diogu sartzen Gipuzkoako Kresalusainari, bai? Bale. Sartu dadila bai, Kresala horren indarrak mendian gora eta bera gailurri biltzen laguntzen diolako mendi korrikalari handi bat gaur hemen gurekin biba Sara Peña. Kaixo, Sara. Arratsaldeon. Eskerrik asko etortzeagatik, Sara. Eskerrik asko. Eta lehenik eta behin zorionak. Esango dugu mendiz mendi itxasartzetik gailur altuetaraino korrika hasi, eta asteburu honetan kobazko irabazi duzu. Bai. Junitzan ikustea aurreneko, bigarren lasterketan nun, aurreko asten beraztegen ibili ginen, eta probatzea nola neon, nola zeuden aurkarik, eta segiro, eta ondo, ikusen nire burua, eta oso ondo. Eta horrek auspua mate izude, bai. Noski, kobaz, ez doa inguruan egiten den lasterketa, 26 kilometroko probakazu honetan, 2 ordu eta 40 minutuan egin zenuen. Bai. Nolako lasterketa izan zen zuretzat? Egite esateko oso ondo zeon, ze lehorra zeon, gora beratxua da, indarra berbana, asko dekazu korrikaiteko ez denbora luzen gora jutezea, ez maldak penditza batzuk izatea hola potentia tramo batzutan, baina da kontinuo gora egitetzen da orduan indarra berda. Eta gero jeitxieretan oso lehorra zeon eta korrikaiteko da oso guztua ikusi nintzen. Ambientia izugarria eta hori hona da. Ondo.
Bueno, irabaztea beti da zaila, baina uztailean zu programara etorri zinen, eta esan zen egun orduan zure hitza dira komuna bomba, zeundela. Zuziri bat bezala. Oraindik sua ez da itzali? Ez. Ni askotan komentatu izan dut. Kentzeizu ordu asko, entrenamentu ordu asko izatea, asko esatei galdetzei, baina pena merezi du, ze necesidade, no? Beti termino hori, baina bai, nahi asko emateit. Kendu baino, eman iteit asko, jendia zautzezu, eskapatutezea, ez teketa izia emateizu, eta nahi guzta eza, eta hau bestelez nungo. Eta bengoz ondo ikusten naiz, eta jarraitzeko asmotan. Gauza bada parte hartzea eta beste bada irabaztea, ez da? Hor, bakoitzak bere kartak ere ongi jokatu beharko ditu, ez da, Sara? Bueno, nik beti esatet. Ni beti kontzientzia lasaiakin ateratzen ez. Nik nire entrenamentu egiteitut, alik eta ondo nahitet, nire lan egitet, eta esate, bueno, nik niri egite bali bat ez naiz gaizki beliko. Irabaztia oso zaila da. Ze gero eta aurkari gehiago daude, oso ondo prestatuta, neska pila bat, gazte pila bat datoz, eta irabazi, konstienti izan behar da, ezin dala beti irabazi. Eta hori jakin inberda honartzen. Ezin dezula beti irabazi, eta zoriontzen aurkaria, ematago zea, baina laguna diala, eta irabazte danen, zorionekoa, eta horrek posa emateizu. Noski, bai, ez zure lanan sari bada. Zunez konturatu zeinen ja irabaztera zindu zela? Lasterkenta honetan esatezu, hasiera samarretik. Bai? Benetan? Oen gontan bakarrik jubilin itzan. Bakarrik ibilin itzan, eta bakarrik ibiltzezean, hasieran bakarrik samarre ateran itzan, ja. Orduan, olako kasutan, junitzan, aurreko urteko denbora hobetzea. Nekan referentzia askoik, baina gutxi gora bera, herritik pasatzen zeinanen, banekin ze denbora zan, gutxi gora zema kilometro geltzezean, bueno, posible izango dut, mejoratzia, eta hori da, baina bai, irabaziko nula, bai, herria jetxe baino, jetxiera hua ikusita lehorra zehola, esan, bueno, ja hemendekan aurrea, bai, norbea ezautzea nola doan, eta indarrez zaudenen, jarraitu dezaket. Eta hasierako zure sentsazio hori egia bihurtu zen, ikus ezagun nola iritsi zen Sara Peña helmugara Kobazkova. Neri atentzioa dituet, zinta ere justu jarri zizuten. Bueno, ez, baina basakiten etorrela, bizikleta bazetorren. Gaina hor zestuan, llegada da aldapa baten. Eta, ja zuaz kilometro asko inda, eta da aldapa. Ez da luzia, baina pike-pikea da. Eta, ite zaizu dana guatzek aldapa horrekin, eta, baina ondo. Bi ordu eta berrogei. Aurreko urten baino, 9 minutu beto. 9 minutu? Bai. Horregatik, hori, nik esaten, egia da, beste neska asko ibiltzen dianak eta ez zeuden, ez? Hori da ikusi berda, baina nik guztuan nire denbora hobetu nulako. Eta nola gainera, ez? 9 minutu, zela azterketa. Eta denbora hauek egiteko zenbateko entrenamendua izaten duzu? Astero, egunero... Jendeak igual, mendira joateko diture hori dauka, asteburutan egun pasa, ez dakizek zuia. Mendira joatea entrenamendua da, sinonimoak dira zure? Ni oain mendia ez naiz asko, juten. Asteburutan bai itezu igual tirada luziak, igual orduakin, baina entrenamentua da, nada, igual itezu indarlana azten bi egunetan, eta gero beste egunetan asfaltu egiten duzu, diferente dira, eta ja gero ja apiriletik aurrea igual ja gehiago sartzezu mendila, baina ni bintzat ez tola entrenatzen. Tokatu zaizu lurretan edo joatea, edo... Bueno, lurreta jute asko, uste zait. Bai, irudi guztiak eguzkitan dira. Bai, eta entrenatu izan dut lurretan de bai, eta mendiko eskia egiten de bai, baina, bueno, ez eta alako aukerik, de bai, etxeko panoramakin, da biumekin da lurreta hola juteko.
Baina, bueno, indar entrenatzia, indarra itia oso importantia da. Nik adibidez ite ditut... Zelan entrenatzen duzu hori? Ba, gimnasioakin. Gimnasioa eta gero beste leku batean juten naiz de bai, oso espezifikoa dela, ba, koreko, eta indarra, ba, ja, zango genuke, terrenuan beste forma baten, ba, koreko entrenamentuko ezela, eta pixuak indala de bai, askoz espezifikoago. Eta indarra egitea importantia da, ze nik luzeak egiten ditut, eta muskularki prestatuta behar dezu, bai. Baizu zara, kostakoa izan arren, ultratrailak egiten dituzu. Ez zer dira zuretzat mendi lasterketa hauek? Ba, dia abenturatu. Abenturaz, badakizu nola ziko zean, eta ni oskorra naiz, eta badakit bukatuko etela. Nola bukatuko eten, ba, garai baten, hasi nitzanen, hasieran ez nitzan ibiltzen ondo tripetatikan. Eta hori izatezan ere beldurra. Zergatik? Ze janaria, inbeste demoretan, pixkat planteamentu egitezu ze janana, eta gelak eta probatzen, azkenen probatzen zuaz eta ikasten. Danak ez zitzaizkian ondo etortzen, eta berakoak sortze zizkiaten. Eta orduan, nikin izan dudet, 105 kilometroko prueba bat, eta 30 kilometron, ja berakoak inazio. Eta parabez? Eta bukatu. Eta esan hon bukatu ingoet ba. Ba, gogorra, Bai, eta bukatzezu tripa guztia hasi-hasita, eta ezin dezu, ja bukatzezu dekasun reservakin, bezperako eta aurreko asteko kargakin, bukatzezu hola. Eta, bueno, eta gero ja hori ikasi iten da, eta ja... Hartu diozu neurria orain? Bai, ja neurria hartu nion. Batzutan igual tokatzia, ez dekazula gorputzona, baina hartze jozu neurria, eta, bueno, igual gutxixio jan, o beste zerbait jan, bai, azkenen hori de entrenamentua da, entrenamentutan de ikasin berdezu jaten, eta probatzen gauzak, eta zure gorputza ezautzen. Baina egoera hori ezen oztopo izan, jarraitu duzu? Bai, jarraitu nun, nekilako izugarriko pena izango nula, ez banun bukatzen. Eta sufritzeko daukazu kapazidade bat. Lasterketa hauek, dia niretzako, osea, luzek, dia zure buruakiko erronka bat. Horregatik egiten dituzu ultratrailak? Asko gustatzen zait, ze bukatzezunen, esatezu, indet ba. Eta ondo indet. Eta lortu dut, eta netzako da, erronka bat, eta ondo ateratzen zaizunen ondo eta guztua, eta etzaizunen ondo guztuen, aztertu itezu zer gertatu zaizun. Baina, bueno, beti posik bukatu ezulako. Bukatzea garaipen bada, eta netzako bai, nintzen. Bueno, lehiatu, korrika egin, lasterketak amaitu, gainera mendiak ezagutu, ezta? Hori koktel perfektua da zuretzat? Niretzako bai. Nik beti izan dut, eta azkeneko urtetan mintzat, esaten nuen ja pixkat azkeago naumek jako eskortuta ditut, eta beti esan dut dala bide bat, ezautzeko leku desberdinak, jendia ezautzeko, pixkat arnaz hartzeko, eta hori egin nahi ziten. Eta azkeneko urte hauetan, bidaiatu dut asko, eta ezautu dut jende pila bat, eta jende guzti horrek eman diate pila bat. Nik berde juntatu, bueno, nik uste jende askok, no? Juntatu jendeak emate igunakin. Eta beti ikastezu pila bat. Eta, bueno, jendek oso gaztia, ni danen ama, baina, bueno, asko ematike. Eixe. Eta hain urrutira joan gabe, Euskal Herrian ere bada beste lasterketa bat Zegama Aizkorriri buruzari gara. Zer da zuretzat Zegama Aizkorri? Zegama Aizkorri behin parte hartu nun. Urte hartan izugarrizko egualdi txarra intzun, eta izan zen nire aurreneko maratoia. Baina da 2006 o zazpin, ez 2006 zazpi, ez, gaizkei naiz. 2006 o amazazpin olako mazan. Eta, bueno, Zegama Aizkorri da mundialki referente bat, orduan giruakin eta fizioakin,
emozionatu itezea, aldapa eraman itezaitu jendiak eta... Guk ere probatu imerko dugu orduan, Eramaten jendeak eramaten zaitu, baina behin gero hor kaskoan bakarrik aurkitzen zarenean, ez da? Bai, baina, bueno, polita da. Gaur egun, bueno, danan korrikalari kapotar guztinde ametsa da, parte hartitez dorsal bat eukitzia, eta parte hartitez izatea, bikusi imagino horietan de, Eta nolako giroa egoten den, Bai. Gaur egun, lasterketa askotan, otea giro hori, animua, gero jendeak, ez tekit, zaude hor, indar baten eta aliatu ezinikan, baina batek esate izu zehose, eta parresari jateatzen zaizu, eta gero gatzezea, eta jose giro, eta soinua, esku soinuakin, beste batzuk trikitixakin, beste batzuk, hori, polita. Eta orden munduko koparen finala Euskal Herrian jokatu, ez da? Gorbeiaren bueltan. Gorbea zuzien, ez da? Zeanurin. Hortzinen. Hornitzan, bai. Eta nolakoa izan zen parte hartze hori? Parte hartzia de bai, girua egualdi, kaskarratera zu, lainatuta etzan ez zer ikusten, baino giro oso polita. Eta Euskal Herrin izan da, gaina munduko eskairranineko partaide honenak. Eta, bueno, netzako nire adinakin, eta hori bizizatia sekulako premioa eta pasada bat. Netzako, nitzan azkenen 11. aliatu nitzan mundu rankinen, 10. nahi nuna sartu, ezan posible izan, oso maila altua do. Baina nik parte hartu izatia Euskal Herriko talde horrena, eta ez dakizu ze arrokeri gabe, baina ze arro. Eta esan duzu ze guraldia, hotza, laino ere ikusi dugu, zuri horrek zer egiten dizu, kalte edo mesede? Nei hotzak, ni blokea duten naiz hotzakin, baina horretzeon, hotza baino lainoa zan. Nei etzaiten gustatzen ezetasuna da, ezetasuna eta humedadia eta etzai gustatzen, nei gustatzen zait, eta Euskal Herrin pentsa, ze zaila. Lehorra egotia. Lehorra egotia eta bota eta bildurri gabe. Ja horrez tramo batzutan izugarrizko lokatza arriskutsua zeon. Eta, baina, bueno, batzuk, imaginetan onditz, ikusi dugu, onditz oso trebia da, eta oiana, eta danak, batzuk ondo ibiltzeia, eta ni ez nahiz ondo ibiltzen. Ni beste... Zu igotzen. Batzuk igotzen da estatu gaiten izaten dira honak, ez? Bai, eta beste batzuk danetan. Danian. Baina, hola, terrenua umela donen, hori... Baina, nahi, egualdi nik nahi izatet. Bueno, bero-beruarez, baina tartekoa. Baina, hotzakin... Nik ezin da kaltxomotxetan daulaten. Eta euriarekin? Euriarekin eta? Euriakin, euria hona da. Bai. Euriakin ez dit. Hasieran igual bustitzen zea pizkat, baina... Baina arriskuta eta berantzkon duzu hili behar, ez da? Euriarekin? Bai, berantzkon, bai. Ola jetxieretan, da. Baina entrenatzeko tala ebila, ni ateratzen naiz, normal. Bai. Tira, beroa gustatzen baldin mazaizu, orain guk emango izugu kafe bero-bero bat. Bueno. Ana hoiterekin, kafe testeria. Bai, kaferik hartzen duzu? Etxetikan kanpo, ez dut asko hartzen, oin hasi naiz gehiago hartzen. Ba, nahi dozuela, ez dozu. Bai, hartuko, Eta entrenatzeko eta, erabiltzen duzu, ondo etxeko edo? Entrenatzeko eta etxeku hartzet. Bai. Etxekoa, bai, etxetikan kanpoa... Ze, fuerteagia dalako igual kanpokoa edo? Bai, altera ditena. Azteuro ontan hartu nun kafeinako gel bat, eta bi egunean naiz, hola. Loriken barik. Ez, bueno, antzemate jot, bai. Korrikalaria zara, baina bizi guztitzen induzu korrika edo zelan hasi zinen korrika? Ba, ni korrika hasi nintzen ama izan nintzen, Aurreneko semiak... Ama izan zinen, oindala? Ba, nire semiakoen 13 inberri ditu, ba, handikan, 12 urte terdi, hola, 6 hilabete hola hasi nintzen. Eta zelan? Esan zen, ba, korrika nahi duten, kirolen bihar dut, edo... Ba, esan zara, hemen zehozein berra do, 25 kilo hartu nituen. Aurrenaldian. Eta botadarra zeon, zehozein berra zeon, eta... Denbora askorezte kasu korrikaitiak, denbora gutxin, emaitza o rendimentu gehien amate izuna, pixka zaindu nahi badezu. Hasi nintzen asfaltuan korrika.
Eta kasualidades, orduan. Nork esango dutzu nindala, urte batzuk, oin irabazi berri daukasun txapelketa hori irabaziko zen duenik? Bai, izan zen, holaxe, lehenguzu batekin hitz egiten, eta esan zin, bida, ni txapelketa eta puntatzen ez, karrereta eta pila eta mintia otea, eta ala motibatu ite zaitu, eta esan nuen, akoazen bilok. Eta, bueno, guztua. Eta nola bukatu duzu, asfaltotik mendian? Hori jone izan zen lasterketa bat, eta nik ikusten nuen, urtero anteolatzen da, garai baten oin motxago izatea, baina leheno garai baten 21 kilometro zian, da nik hori ikusten nuen, ez da oinez, ez detin hori, baina, esan hon, venga, apuntatu ingo nahi. Eta, a ber, prestatuko naiz, da 2 hilabetetan nola prestatu nintzen, eta, gustatu zitzaian pila bat. Eta animatu nintzen gero, eta, handikan beste batea. Eta oin bitu. Eta oin nontxe, olexe. Zein da igual kilometro gehien egin dozu zen karrera? Kilometro gehien? Kilometro gehiena Tenerifen, 105 gaua. Zenbat ordu egin zen duzan? Gau esazten da, eta ez goatzen egin esateko, ez tekit 15 ordu gola. 15 ordu korrika baina. Bai, ez da dana korrika deiten, Gero, bitarten, altzasuko bat ezautzezu. Gero beste bat, berriketa, tramo baten behakin zuaz. Beste tramo baten, venga, segizu, ni okorro ni joa, gero ikusiko zaitut. Eta, azkenen, abentura bada. Berriketa egiteko denbora eta hombre, 15 ordutan. Baina, korrikatza hotzela, zeni oinez noila be justo. Baina, korrikatza egitzuaz. Ez da ritmo... Hola, azkarra, oain karrera motxo hauek bezala, hor lasaiago zoaz. Eta gelditzea zehabitu ahi ementutan, eta itzeitezu jendiakin, eta beste... Zekor lagunak etxen dozuz? Herreri eitzen zagozela lagunak? Lagunak ez teki, baina ezaunak bintzat. Eta gero bukaeran, eta gaina herritik kanpo, euskaldun bat ikustia, hori, joe. Claro, emoten da, beti. Bai. Eta beste kirolik egin izan dozuzuk, hori jotarra izan da, igual, arrauna be, Txikitan, eskubaloia igeriketa, eta gero, nola ez? Arrauna. Arrauna, hori jokua izan da. Arraunean behibili izan zara orduan. Ibili nintzen, aurki mugikorren, gazte garaietan, ibili nintzen. Arrauna aipatu dugu, eta argazki bat ekarri dozu, zuretzako oso berezia dana. Ikusiko dugu argazki hori, nortzu tira, hori ez da oingo argazki bat, argazki horrek urte asko daukoz. Bai, eta koloretan do, eta polita da. Oso polita da. Zergatik argazki hau aukeratu? Niretzako oso espeziala da, hor pixkat, esango genuke, nundik natorren ni, eta zer nahi zen, batez ere hori jotara naiz, eta maite dut itxasua, mendiare bai, baina itxasua izugarri, itxasua gabe ezin de bizi. Itxasu barik, ezke kresalbarik, kresala zoitzuta gauzenak, kresalbarik. Eta hor dator lehia, hor dator, hori jotarra izatian arrotasun hori, eta nereita dago. Eta zuraita dago. Zein da zuraita? Nereita dago, baborretik, laugarrena. Eta uste... Bat, bi, hiru, laugarrena, bai. Eta korta behor da bilela esan didate? Kortare hortxe do. Korta do, irugarrena. Baborretik, irugarrena. Bai, baborra da. Hau, handikan hasita, ze trainerua hola da, orduan, patroia atzekaldi izango da, eta proa da, gorako. Orduan, handikan hasita, alde honetan, laugarrena. Oso ondo. Eta aita ipatu duzu, ez da? Orduan, zuretzako aita erreferente bat izan. Bai. Bueno, nire amare bai, baina nire aita izan da netzako, bai. Pertsona da, eredu bat, bai kirolean, bai lanian, eta pertsona ezela batez ere. Duela urte batzuk, hiltzan 2011 garren urtean, baina egunero dekat. Buruan. Eta gaur da eguna, lasai. Ja, itzeitia dakat jakin, malkoa dela gabe, ja onartuta dekat, eta, ondo. Omenaldi txikitxo bat, egin diogu hemen. Oso polita argazkia, eta zutaz asko esaten da bena. Eta orain zer, esan duzu oso gustora zauzela. Bai, ni... Eta jarraituko duzula aldozunera arte. Ni oingoz ondo, no? Eta batzuk, badekat nire adina, ni konstiente naiz adina dekaten, baina ondo aurkitzen naiz, ez dekat gaixotasunik, ez dekat minik, honek dana balioit
posik bizitzeko eta aske bizitzeko, eta esaten da ezela, ez dakal kuerpo aguantai. Hori da, aguanta arte. Badoko zure referenterik, eukiko da zure referente bat, zuretzako nor da zure referentea? Hombre, gaur egun Euskal Herrin, bi Oiana Kortazar, eta ikusi Oiana Kortazarek dekan maila, eta debai adina deka. Eta gero bestiak ez la bomba Nerea Milidia da. Nerea Milidia da una makina, eta ondikan nahi gelditzen zaizkit urte batzu beren aliatzeko, eta ilusioak ikusten jozu, eta posposik... Horrek norberari behin jarra ez. Bai, eta erki dago, eta esatezu bena, bira, bagia bi. Zelako emakume gogorrak eta, Euskal Herrian? Euskal Herrin asko eta asko. Nik neria ezauzetelako, baina mundu guzti, arlo guztitan, bai kirolean eta kirolen ez tanende bai. Placer bat izan da zua, esan benegotia, boantxu jaku jenporia, kaferi pestogu hartun, geure lekura bezen, eskerrik asko, benetan. Apa, bikote, zelako ondo. oso ondo. Ana, azkenean ez duzu esekula kaferik hartzen. Ez dut hartzen. Ez dut hartzen. Probatu duzu kafea? Ez den probatu. Hau da marka. Ez que berbia gehiatzen gaitxu, berbia gehiatzen. Leheno hartu dut bat, eta beroen gehiagite bai. Euskaderiko kaferik goxoena, eta... Bai, egisa da, leko eskot proba. Sara, badakizu orain zetokatzen den? Ez. Ez daki. Gu badakigu? Gu bakigu, bai, ez da gu bakigu. Gu bakigu, agurtu egingo dugu. Juanan Priego, Arratsaldeon! Arratsaldeon, Juanan! Bai, kaixo, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Sara, zure senarra da, Juanan? Bueno, ofizialki ez da nire senarra, baina nire bikotia hainbeste urtetan. Zure bikotia hainbeste urtetan? Eta nire seme alaban aita. Espero zenuen telebistan? Ez dit ezer esan, argi gordeta sekan. Ondo gorde du sekretua beraz, ez da? Ez dizu abixatu? Ez dit abixatu, flipatzen nahi nez. Eta pentsatzen dugu, bere ere pertsona garrantzitsua izango dela, ez da zure ametsak egia bihurtu izateko, ez da, Sara? Bai, niretzako da, izugarria. Nire oinarri bada, eta beti babesa eta apoio bat. Ez lasterketetan, bakarrik, lasterketak azkenen, da bizitzako beste gauza bat. Da nire bizitza orokorren, apoio handia, bai. Asko maite, izugarri. Zer polita. Juanan, nolakoa da, Sara, nolako kirolaria da? Bueno, kirolari moruen ikustot berak bere burua ja definitu dagoela. Da oso egoskorra bere buruakin, da intensua, da oso saiatua, kurrante bat, eta nik ustot lortu dagoen guztia izen dela, aipatu dut moruen, entrenamentu pila batekin jauelako, eta asko saiatu dalako. Buru belarri ari da, bere lasterketekin, Juanan, emaitzak gero eta hobeagoak lortu zere bai. Zuk uste duzu bere momenturik onenean dagoela? Bueno, ez dakit, hombre, emaitza aldetik egisa esan, pasadan astebukaeran lortu dauena ondixa da. Gero lehen aipatu dut, serien Tenerifen lasterketa oso luzia inauen, pila bat prestatu esan harako, ez dakit, nik uste dut urtez urte, besan dago moruen, oindala 13 urte inguru hasi izan korrikan, urtez urte hasten doia eta hobetzen doia, orduen, igual bai, nik uste dut ondiokan badukola serremun ondio. Eta Juanan, pertsona gisa nolakoa da? Pertsona gisa, makina bat. Korrikan bezala, egunerokuen berak eruten dau praktikamente txoko martxia, goizien seme alabak martxan ifini, areindako jan eta danak prestatu gehienetan, atzaldetan umiak be ara egon, erun bihar baldin badie eruen, eta gero, gaur egun isa biharrezkoa askotan gero burukomen bihurtzen danen zera ekintza guztien, umien ekintza guztien WhatsAppan arduradun da, ez dakit, makina bat, eta gero esan, ez dakit, bikote moruen marabia bat. Aizu, Juanan, zu ere kirolaria zara, seme alabak ere kirolariak atera zaizkizue? Gustatzen zaie? Bai, bisak kirolarisak, alabiako ezin alako gehiautera punta, baina momentuen lau kirolik jeitu, semiak bi, semia txirrindan eta rugbin ibiltzen da,
Eta alabia, hemen herri inguruen dauzen saskibaloi, eskubaloi, korrika eta barrin. Sara, familia giron Neiko lan... Joanan, esan? Neiko lan eukitzen dauela, kuadratzen, bai asteburutan eta bai entrenamentutan, kuadratzen apurtxo bat zeinek zein nora erungo dauen, zeinek zein eruen. Adibidez, asteburu honetan, hori pena handiz hartu dugu, alabiak futbola euken, nik semia bizikletan ibiltzera eruen hauen, eta Sara, ez gauen ikusi ez korrika egiten da, ez premisoik hartzen. Benetan, Sara, ez ziren jantzu ikustera? Ezin da, azken urte hauetan, ez dugu abaztoik ematen. Nei dugu danea aliatu, joanan itxason da juntzan, ziklokorsakin, semiakin, ezin dugu aliatu danea, nahi igual zait, izate jat, oain, urrengo azten Kanaritanua, Trasgan Kanaria, itea, eta joanan datornerekin, umeek hemen uste ditugu, eta orduan, entorriko da, joanan ikustean, baina oain, aliatu da momentu bat, ezin dugula, daneta puntatzeia, eta orduan, guke, eta nahi depen amateitez ikustia, guztua juten nahi Salaban partiduketa ikustea, baina, bueno. Eta zestoan iritsi zinenean irabazi, eta etxekorik ez, momentu horretan... Usurbilko kuadrilla bat, eta esaten, launa ditut, eta bapatian ziklista kuadrilla bat neskamutiak, eta esan, posa, haiek bintzat, gainak grabatu ziaten, bialdu zioten bideoa Joananei, eta Joananek deitu nioneako, basekin, eta, moldatu inber. Gutxienekoa da, netzako hori. Joanan, oporretara joaten zaretenean, gustatzen zaizuelako familia giroan oporretara joatea, ze joaten zarete, etzanda egotera, edo ibiltzen zarete mendian eta batetik bestera? Saiatzen gare gauza bisa konbinetan. Beti, azkenengo urtetan mintzat, saiatzen gare, Sara korrikain lehiken lekun batera faten, da nibe albaldin bada bizikletan ibili lehiken lekun batera joaten, zen nire bizikletan ibiltzi asko gustatzen jat, mendiko bizikletan. Eta gero bestaldetik, etzin jagotia be bizi guztagako. Euskisa hartu, eta etzin jagotia gauza darra da eta deskantzua, eta bainua piztinan, o piztina itxaso, ero dana dalakoen bai. Azkenean argi dagona, Sara, sakrifizio handi bat dela, ezta? Zure guztoko kirola egin, horretarako seme-alabak ikustera ezin joan, beraiek ere ezin beti zurekin egon. Bai, hala da, baino, bakoitzak dano gea, etxen kirolarik eta moldatze gea, lehentasuna umedeke, noski, eta Joananek adibidez lasterketa bat baldin badeka, ni ez naiz juten, nik baldin badeka Joanan ez da juten, baina umek bizkatet. Eta gero hori joan bizigea, eta gila esateko laguntaldea handi badekau, eta nik ezin baldin badeta alabakin jun, norbait harturatzea, eta beste egun batean nik hartzen de beste ume bat, eta laguntalde oso ona dekau, eta moldatzea. Eta hori da, hori jok deka, herri txiki baten bizitzeko bentaja, ez? Elkartasun hori. Bueno, Joanan, ospatu behar baldin badat, denek batera ospatuko duzu, ez da? Bai, saiatzen gare bintza, bai. Aurreko asteburukoa, etxien diskreto eta lasai ospatu gauen, baina bai, beti gustatzen jako bintzat ospatzia. Joanan, eskerrik asko benetan sorpresa ematen laguntzeagatik, ikusi da, ilusio handia egin diola, benetan. Besarka handi bat, Joanan, eta sortean ondo joan da hila urtea zuentzat. Eskerrik asko. Agur. Eta jeuzi nahi konture, izaskun Moiano. Espero ezagun inorro zerortzeaz mendiran. Ez du zineztu, edo mendiran egon zarenik, edo egongo zarenik, edo bai? Mendia eta biok ez gara oso lagunak. Ni naiz Euskal Herriko beste aldeko alegia, kosta eta itsasoa eta hondartza maite dugun talde hortakoa, baina mendiarekin lotuta, kalera atera naiz, eta galdetzen ibili naiz, ea mendizaletasun hori pixkat postureoa den, edo benetan gustatzen zaigun, edo ni batzutan askotan edo pentsat izan dut, ni bezala norbait sentituko gote da, igual asteburutan ez zaidalako asko gustatzen mendira da. Noiz bait? Adibidez. Mental. Inoiz joan naiz, onartuko dizuet. Anekdota txiki bat nahi duzuet labur kontatzea. Aldiz joan zarela dakigu. Behin joan nintzen. Eta bertan zer pasagan dara? Jon Garaterekin joan nintzen behin, Erniora.
8.500 aldiz erori nintzen, bene-benetan, osea, umeak, hauntzak guztiak igotzen ziren oso erraz, eta ni ez igo ez jaitxik, eta hortza apurtu nuen. Ara. Bai, hau igaz gertatu zen, enuen hortza apurtu erortzen baizik, eta bordako bokadilloa jat. Benetan. Eta hori zertzen. Zeo gizan ba, aurreko gunekua edo... Hau benetan gertatu. Baina gertatu behar zen, ez? Nik eta mendiak dugun harreman hori kontuan gertatu behar. Txerriak harriak izan. Baina hori ez da mendilen kulpia. Hori da bokadilua, onda lastebeteko gisa zeitxi eta... Arriko eta itzela izan zen. Baina, esan bezala, mendira ez, barkatu kaleratera naiz, eta galetu dut, bai, benetan postureoa den, edo benetan mendia maite dugun. Eta ondoren, sorpresa txiki bat, edo erronka txiki bat ere ekarri zuet. Ikusten nahi duzu, Bueno, ona hemen, kalea, erronka, mendia, iritzia eta guztiak, ikusi. Mendira joateko ohiturarik baduzu? Bueno, batzutan lagunekin, asteburutan juten gea. Segun mendia zerri ditze jozun. Ez asko egia esan. Bai, gazetan bai. Zuk kostatzen goiz esnatzea mendira joateko? Bai, batzutan bai. Goi arrota, ero jaitxe egin Eta gero jaitxe gainera hori da. Zein necesidade, Ezer, inolako. Noiz bai lagunek plana egin mendira joateko eta ez dut nahi junde. Ni naiz lagun hori. Noiz bait mendiren bat igo duzu? Gutxitan, basua gustatzen zaizkit asko. Zuaitzak besarkatzen dituzu? Bai. Zergatik lotxe. Ez ara bakarra. Mendira zoaz argazki ateratzera Instagramerako edo gustatzen zaizulako? Ez, argazki gintza egiten dut nire kabuz eta nire hobia da, argazki ateratzeko. Igoko zenuke mendi bat, argazki bat igotzeko sare sozialetara? Ez da pentsatu hori. Mendizalea edo mendigoizalea zara? Mendizalea. Mendigoizalea. Goi, Bai, goizian. Goizian guten nintzen. Nor da mendizalea eta nor da mendigoizalea? Nire interpretazioa da mendigoizalea izatea, tontor oso altuetara jutea. Zuretzat mendira igotzea zer da? Tontorra jotzea edo ia bordar arte heltzeak balio du? Bordan eta baldin bada otxoixua eta zagardo pixkato, hobeto. Igotzea. Bordak ez du balio? Alduzuna, ez. Nik uste ez, pixkat igo inbertzea. Gero, geratu naiz lagun batekin, bera da mendik korrikalaria. Eta entrenamendu txiki bat egingo dugu. Zorbegi, jarri didazu. Jungo zara, baina ez da korrika bisak. Ze mendira ba? Santa Barbara uste du. Santa Barbara ez dut ezagutzen. Zertzen galdera. Goitibera korrika jetxi berrian txilipurdika jetxiko zea. Hori da. Hori ez gertatzeko zer egin behar du? Korrika ez jetxi. Egunon, Zigor. Egunon. Bueno, prest etorri naiz. Hausaka. Bokadilloa, gorako. Alperri, Santa Barbara goian da. Guazen. A ver, zer da hau? Bigarren pintxoa, bigarren paradarako. Patata tortilla, te karren da. Hau eta hau? Ale, ados. Prest? Osa. Ale. Zigor, eta oinez goaz, baina korrika noiz hasi behar gara, edo mendi korrikalariek korrika ingo dute guztia? Ez. A ver, eiten da aldanean korrika, baina aldapa gogorra daunen askotan oinez azkarra do joaten da. Hau gogorra da oinez ere joateko? Hor. Bueno, eta deskantzo noiz, ja, no? Bello, tontorren gauz eixa ditaz, bello. Azken txamba. Iritsi gara, Zigor, goian gaude. Eta oin? Ikutu dugu tontorra. Eta orain bera. Bueno, pues guazen erronkarekin jarraitzen erdoan. Azken txapa. Listo? Hemen daukazu erronka, 54 minutu, Santa Barbara, igo eta jaitsi.
Ez dago gaizki. Hombre, ez dago Sarak gaizki. esan beharko du hori, 54 minutu, zer moduz dago, Sara? Ondo. Ba, bintzat... Ez dugu esango ze tamaina zuen mendiak, baina 54 esan du ondo, Sarak, jazta, horrek ikeratzen. Egin jozu jaurrengo 5 urtitarako. Listo. Egin duzu, oso gizazkon. Eskerrik asko. Mila esker. Sara, esan dugu urrengo erronka, urrengo larun batean duzula, ez da? Ostialen. Ba, arraroa da, ostiala izatea, mi ostialen da, lasterketa bai. Uartetara zoaz? Gran Canaria noa, bai. Eta zer egingo duzuan? Ba, disfrutatu. Bai. Disfrutatu, maila oso handia do, kanpotikan dator jende asko, nire aurreneko aldia da ez dut ezautzen lasterketa hori, baina beti da nek eukidez gogua. Beti sekula nola fetxa arrarotan da, martxoan da ez dit kuadratu, baina, kasu honetan txailen da, baina esan da, venga, ba, guaz. Aitzaki horrekin, beste biegun lasai paken, eta gozatzea noa. Ba, Sara, Peña, gozatu, disfrutatu, ze gozatzen baduzu horrek esan nahi du, ondo ibiliko zarela, hortxe ibiliko zarela, hori opa dizugu, jarraituko zaitugu, eskerrik asko etortzeagatik, plazer bat izan da, nahi duzun arte, eskerrik asko zui ere, ikaskunera, Ana. Seguro. Hau, pa, bio bazuek, Ondo izan, eskerrik asko. Zer jongo gara, korrika edo oine, Xabi? Ja, ingo guzkatara, ingo hola, ez? Takoiekin? Bai, aritzek ikusiko bai gintu. Bai. Bueno, listo. Bai, ez da, nikoa ez? Bai. Aritz Gambo, arratsaldeon. Arratsaldeon, bikote, arratsaldeon ikusentzule guzti-hoi, zuek ikusentzuleok ikusi izan duzute egin duten erridikuloa oraintxe bertan, nik tamalez ez. Entzun egin duzu ez da? Urrengo batean ikusiko dut. Erridikulorik ez dugu? Ariz, ba... Zerbait entzun dut, bai. Ariz, ba, oso ondo egin dugu, Bai, oso ondo egin dugu, bai. Sarak esaten dugu buruarekin, bai ez beste aldetik, beraz... Oso ondo, Bai, bueno, Sarak zerbait daki, honen inguruan. Bai, horregatik. Beno, Aritz, ostirala da, ez da? Zer erakutsi behar diguzu gaur? Ostirala da, eta begira, gaur zuzenean gauza bat. Ez dakit sekula hau ikusi duzuen, baina ara hurbildu nerekin, ze, hau da, aprobetxamentuaren, importantzia edo garrantzia, ez da. Horri ikusten duzuena, da, hain zuzen ere, ardiek zintan utzi dutena. Ara, ardi horrek nola begiratzen dira. Jarri diogun otordu guztitik, jarri diegun otordu guztitik horri ikusten duzuen. Azkeneko zuztar puska horiek utzi egiten dituzte. Eta hori berez bada janaria. Hori berez bada garrantzitsua, ez da gehien gustatzen zaiena. Eta berez, nola razioa badaukaten behar baino gehiago, azkenean olako pixka bat uzten dute. Ze gertatzen da horrekin, lehenik eta behin saiatzen garela ez gehiegi izatea, ze horrek esan nahi du razioa gaizki ematen ari garela, alegia pasatzen ari garela, eta orduan beraiek bakarrik razio horretatik selektibo izaten hasten direla, eta hori ez da ona beraien osasunaren dako, baino gainera soberakin horiek poliki-poliki egunero biltzen ditugu, eta ikusi zazue, horrelako zazki berezi batean biltzen dugu. Ikusten duzue nola zazki honek badituen hemen puska zabal batzuk, ireki batzuk, hemen buru bat kabitzen da. Hori behar aber zertarako uste duzue dela hau. Hori da, Maialen, hori da. Alegia, ardiek jaten ez duten parte hau, gure potxokek oso gustora jaten dute, eta gainera oso interesgarria zaie, asko gustatzen zaie. Orduan oso importantia da, ez? Guk baliabideak ditugunean, baliabide hauei beti soberakinak ez direla, edo ez diren bezala ikusi behar ditugu, baizik eta horri irtenbide bat eman behar diogu, eta oso ohikoa da, hartzaintzan, abeltzaintzan, nekazaritzan, horrelako ikuspegia garatzea, ez? Ikuspegi hori ekonomiara eraman da, uste dut askotan hitz egin dizu dela, ekonomia zirkularraren zentzua da, ez? Ezer ez da soberakin, eta gauza bakoitzari, bizi bat eman behar diogu, edo irtenbide bat eman behar diogu, zikloa elikatu behar dugu, eta gaur horri ikusi duzu, ardi ikusten dutena, ez da botatzen. Alegia elikagai izaten jarraitzen du. Eta eroriko balitz, begira nora erortzen den. Azpira. Eta ze esan genuen dela ardien azpia? Oea. Goxo. Bai, noski, baina ongarria, bereziki. Eta ongarri bihurtuko da. Alegia gure larriak elikatzeko erabiliko dugun ongarri goxoa. Beraz, hemen ez da deus sobratzen eta dena aprobetxatzen da. Ba, Aritz, hemen ere deus sobratu ez dadin, 3 galdera ditugu gaur zuretzat ostirala da, zuk txintxo erantzuteko, guazen lehenbizikoarekin hause duzu. Epa, Aritz, aurtengo negu bero honek, ea nola afektatzen dizun zuri?
Bueno, nik ez nuke esango negua bereziki beroa izaten ari denik. Gertatzen dena da udazkena oso beroa izan zela. Askotan udazkenari ja negua deitzen diogu, baina oraindik neguan gaude eta azkenaldi honetan nahiko izozte potenteak egiten ari ditu Euskal Herriko zenbait lekuetan. Egia da ere oso kontraste handiko egunak bizitzen ari garela, ez? Batetik izotza daukagula goizean, pasaden astean 7 grado 0 azpitik eduki genituen hemen Sakanan, baino gero egunan zehar eguzkiak indarra hartu ahala, epeltzera jotzen du, eta orain ari gara 16-17 graduko temperaturak ere eukitzen. Bueno, ez pentsa hain arraroa denik hori Euskal Herrian, eta ez nuke esango bereziki negua, nik, agian beste batek beste modu batean bizi du, baina nuke esango bereziki beroa izaten ari denik. Elurra ere euki dugu, eta iraundu, pentsa noiz bota zuen elurra, eta oraindikan gure mendi gailurretan eusten dio elurrak, ez? Orduan, bueno, oraindik negua ez da bukatu, badakizuen martxoaren 21 behintzat neguan gaudela, eta ikusiko dugu hemendik aurrera zer egiten duen, eta pertzepzio hau aldatzen zaigun. Ea zer retortzen den, behar bada oraindik elurra gehiago ere. Egin dezake, guazen, Aritz, bigarren galderarekin. Hau Pariz, garoa galtzeko zemak orteman bartzizkio. Hau, galdera hau, zientifikoki ezin da erantzun, edo behintzat nik ez daukat erantzun hori, baina nire esperientziatik esango dizut. Eta inguru honetan guk ikasi duguna, izaten da gutxienez Sanferminetarako 3 korte eman behar zaizkiola. Eta horrela 3-4 urtetan nolabait ere dominatu egiten zaiola. Gero ere ilargiari begiratu behar omen zaio, guk hortan ez dugu hainbeste erreparatu, edo ez diogu hainbesten erreparatu, baino egia da hemengo garotoki batzuk edo ilistordegi batzuk mozten eta galarazten ari garela aspaldiko urte hauetan, eta horietan hori bai ikusi dugu, ez? Sanferminetarako behintzat 3 mozketa eman ezkero, eta hitz egiten ari gara ekainean behintzat egin beharko liratekela 3 mozketa hauek, nahiko berreskurapen polita lor dezakegula. Begira, hortxe. Beraz, garoa moztu eta gero Sanferminetara. Hori da. Festa egiteko aukera paregabe. Hori da Aritz. Bai, hori noski. Sanferminetara joan beharko gara, orduan Sanferminetarako lanak egin beharrak dauzkagu, eta agian horregatik izango da. Geroan beste sasi batzuk eta izaten dira bidean, eta asunak eta... Oie moztea zaila da. Aritz, 3 moztaldi, 3. galdera. Kaixo Aritz, zuk gaztaitean aparte, esnekin zerbait gehiago egiten dezu? Guk esneakin oroar gazta egiten dugu. Gure esnekiaren oinarria eta zentzua gazta da. Egia da hemen herrikoendako, bertakoendako ohitura izaten dela hartzaiongana etortzea eta esnea erosten digute beraiek etxean mamiak egiteko, postreak egiteko, horretarako, aukera politia delako, ez? Ardi esnea. Baina guk gazta egiten dugu. Hori bai, ez dugu gazta mota bakarra egiten. Gure oinarria Idiazabal izen deitura duen gazta egitea da, eta hori izango da gure ekoizpenaren 80%. Gero badaukagu gazta urdina, askok ezagutzen duzuen bezala, eta horri ere puska desente bat eskaintzen diogu. Eta gero badaude beste produktu batzuk, 2 hauetatik abiatzen direnak eta eraldaketa prozeso berri bat eskatzen dutenak. Eta da, kremak. Guk kremak egiten ditugu, gaztazar edo gaztamin krema eta gazta urdin krema. Eta hauek ere, nahiko interesa pizten dute gure inguruan. Gure oinarria gazta da, bai? Eta beraz esan genezake, guk esnerik ez dugula saltzen, eta gure esneki nagusia gaztan oinarritzen dela. Eta gaztazari balin bagara, eta hau bai esan beharra daukagu, Idiazabal izen deitura duen gazta da gure abiapuntua eta gure helburua bere horretan. Ze gazta honek eskatzen digu, badakizuen bezala, ardi latxarekin lan egitea, hemen ikusten dituzuen hauekin lan egitea, eta gainera modu beti gazta egin den modu berezi batean egitea, zeinean ez den gazta egosten, ez den pasteurizatzen. Hau da, gazta naturala eta bertako larreetara egokituta bereziki. Euskal Herrian egiten den gazta bat, da bereziki, badakizue, Euskal Herriko leku batzutan agian ez dela egiten, adibidez, Erronkarin, Nafarroan, han izen deitura propioa dute, edo Ipar Euskal Herrian elitzateke egingo, baino Araba, Gipuzkoa, Bizkaia eta Nafarroan egiten den izen deitura bat da. Eta hori da gure, gazta eta gure helburua ere. Aritz, eta mamia ere ze goxoa geratzen den, Oso.
Eta jogurtak, Xabier, askok ez dakite, baina ardi esnearekin egiten den jogurta bereziki goxoa da. Eta badaude Euskal Herrian, ardi latxarekin jogurtak egiten dituztenak. Hor dago adibidez, Miren Aire, Saran, ez da, berak izugarrizko jogur goxoak egiten ditu, izozkiak ere egiten ditu. Badaude hartzaiak Euskal Herrian zehar, ardi, eta bereziki ardi latxarekin lortzen duten esnearekin, esneki ugari egiten dituztela. Eskaintza izugarria da, naiz eta guk, ez jogurrik, ez izozkirik ez dugun egiten, Euskal Herrian aitzakirik ez dago, adibidez, ardi jogurra jateko. Aritz Gamboa, mila esker gaur ere gurekin izatearren, ostirala da, beraz, ongi aprobetxatu asteburua eta asteren erarte hori bai, astelenean, bueltan. Eta gu ere itzuliko gara, badakizu inauteriak direla, eta aprobetxatu asteburua astelenean lehendabiziko orduan kaligrafiaren sekretuei buruz arituko gara, eta gure kaligrafia ere aztertuko dute. Egia da, gu ja martxan daukagu, gure kaligrafia eta ze aterako ote da hortik, Kusiko dugu. Kusiko duzu, astelenean hori. Eta astelenean, gonbiatu zoragarri bat Euskal Herriko bertso finalaren ostean, Joanes Ilarregi, Leitzarra, Leitzako bertsolaria gurean izango da. Asko dauka, esateko, orain, eguraldia, asteburu ona pasa, muixo handi bat, biba gu! Eta biba zuek!